Arratsaldeon ze moduz, zaoz, zuzeneko musika gaur eskuartean daukadan diskoa, Keu Agirretxeak dakarren Ura eta Bakea protagonista, eta eskenatokian Mikel Arakistainekin batera Keu Agirretxea prest eta guretzate plazer bat musikari handi hauei eta laguna hauei, arratsaldeon esatea gurekin geratu ongetorri. Tunika urdinpea, azala babesteko Sandalia zaharrak, oinak ezurratziko Mila neke soinean, hainbat zauri josteko Urrun zuen Mogadixo Eskua eman zidan, bere burua orkesteko Iritsi berria zela, eta meditziko Galdegin nionean Zer zuen beharrezko Berak erantzun zidan Ez zela gauzazko Bioia lizarpean Ogi pixkat jateko Eta urputzu bat Bakean bizitzeko Ezagutu nituen Kontu batzu tarteko Zertzu pasa zituen Baraino iristeko Muga baten ostean Eta bimen dilerro Urrun zuen Mogadixo Kontatu zidan Zama urarentzeko Bazuela garaia Atzedena atzeko Galdegin dionean Non behar zuen nobeto Erantzun zidan errezela zateko Gerrarik ezan lekuan nume jolazteko Urmael baten parean ametzek edateko Egi butin zela ezurra pausatu zituen Oialen artean denbora luzean Ibili ostean nies egin nahian Gerra zerieten momentu idorrei Galdegin nionean zer zuen beharrezko Berak erantzun zidan Ezela gauzazko Bioia lizarpean Nogi pixkat jateko Eta urputzu bat Bakean bizitzeko Galdegin nionean Non behar zuen nobeto Berak erantzun zidan Errezela zateko Gerrarik ezen lekuan Nume jolazteko Urmael baten parean Ametzek edateko Opa! Mikel eta Keu gaurra, orza hon, eurekin pasatuko ditugu lehenengo minutuak, garbinu betorreko zaigu gero, eta Aitor Abaroaren bisitare, espero dugu gaur. Bueno, badatoz, Keu uredaten noski, hemen abestuta gero, badator, Keu arratsaldeon, eh? Arratsaldeon. Diskoa, naiz eta beti talan asko egiten duen musikaria zaran. Jaski. Gauza ezberdinetan partartute bebai, aspaldia musika egiten, Mikelegaz beragaz, pareja artistikoen oiztik izango... Mikelegaz beti. ...etezari ezuek, ez da? Bai, bueno, txikitxastik, bai. Gitarri ez duten noiztik, Keu? Ba, gitarri joten azinitxan, 14 urteaz. Bueno, ondo. Urtetxu batzuti, ja. Ondo, 14 urtekin hasi, eta purtsuet zebre lanbide eta zebre bizitzako maitasunetako bat bihurtu dena zelantzabarik gitarri, ez da? Bai, azkanin, bueno, nahi baik, gauzasko nahi baik pasaten diz, eta... Azkanin ba gitarra irakasle, musikari, bera hilotute. Bueno, kompositore, musikari, esaten gabiltz.
abestu oso ondo bai, letrak beste batzuk eginda, inoizkotan zeure proiektuetan, bueno, bat disko instrumentalak ere kaleratutako ezara, experimentazioen ibilitako ezara, laro gaita hamarreko hamarkadara atzera joko dugu, eta Euskal Herriko taldien, artien, bueno, ba, bertan be parte, ez da? Etxaiak bat, eta torkite burure, mundu osotik zier, ibili zineten. Bai, ibili ginen, bai, urte gendun bizkat, bai. Eta ze estilo ezberdin ordutik ona, zemar gauza ezberdin egin zuzen, kegu? Bai, bai. Igual talditan ebilina zenin, ba, taldik igual ja bizkat markatauken euren bestai estilo aldetik, ez? Bide bat markatauan. Baina, bueno, nik beti, ba, lehen ezazun diskuk horrek instrumentalak, ja lehenengoko diskuatan eban, etzaiaken ba, lehenengoko lan geldiune bat egin genuen 89an ero, eta ba, ba, pentsa ba, handikona, ba, disku instrumentalak be euren artin diferentitiz, gero abesten beha zinitxan, aunque, bueno, hasieran etzaiakeko denporetan, ez neban proba behetxen mikru. Apropos esat ez denei, proba, txekea, ba, ekixen hori netzan, kriston bilurren netzan mikrua, bai. Gero, fior datorkit burura esate baterako gobernor zeze musika indartzu edo, baina esaten duguna. Tarte txu bat euki, eta uek proiektuan bebai, izan alderantziz jarrita bebai, beti zio zer zeurie bebai, nahiz eta talde ezberdinetan egon. Bai, bai. Ba, hoxe, igual bizkata aprobetsaten eban, a ber, ni beti taldi neon azeko moduen. Eta honbe, bakarlari morun igual sinatzen dauz diskuk, baina, joe, hau lan talde guztizpane ban eukiko album, letristak, bueno, Mikel, bueno, dana kolaboradore guztik, eta ba ezingo neban aurre hain, ez? Eta hor dun beti guztazta gauza barrixak eta bai probati. Sortu, ala ere, asko sortzen zuen musikari bazara? Bai. Sortzen, etengabe. Esatuko, gitarra irakasle bai, ofizioz irakasten gitarrie. Zare sozialen bidez, bueno, kursoren bat edo beste, moten zu bai zelan jo gitarri eta bar. Basaralako jendire erakutsi gitarri esaten, baina sortze lan hori sormenien... Bai, nik uste dut, konektatezunin, da gauza, lehen berbetan egon ga, ez, Mikelaz, eta da konstante bat, ose, ja... Behin jasartzen gatzu nien, hori albune pintxin gatzu nien, ba, musika mundun eta musikik induratzen da behin gauza guzti bada, mundu paralelo bat hortxeakazu nien, ez? Hortxeakazu. Eta, ba, bueno, ba, guke zorionez, ba, sartu te urteetzen ga, ba, nahi dauenin sartu urten, da bai, posiga. Bueno, ikusten gabil, zemen, bueno, bat diskoaren azta laura tabakea, eta atzien, keu etxien, zoten. Etxin, bai. Etxien, badaukazu zure saloi hau ezagutzen dugu, batek batek behiagoak, ea gertu dalako argazkiren baten edo bideoren baten eta bar, etxien, badaukazu estudiori bebai, esan dakue, honi suposatzen dugulako, egunero, tarte txuet eskaintzen diozu lo nidanari. Bai, bueno, azken baten gexeno, musikari gexeno, eta gaur egun, ba, olako ekipo txiki bat, home estudioro deitzen dana, ordun errezara, ba, maketak etxeko ordun, eta ba, holan hasi nitxan, ba, etxin nahiko eroso kontrako, aurreko disku guztiz kontrako izan zen, ez? Ba, Madriden grabazan, beste musiko batzukin eta hori, eta hau, ba, bueno, beste ekstremo bat, ez? Etxin, tranquil. Sortzi kanta, Bartzelonan ibili zarete, alare, nasketak edo itxean? Ba, Jon Badiola, geure lagun bat, bertan dakar estudio bat, eta beraken jau nasketa guztik, menos mal. Ze, karo, ni botatzatena, ba, neure fedeon guztiaz, ba, teknikoki ez da izelan, zelan ahiakoakon. Zelan sortzen da, keuren musika bat zelan egiten da? Letrak eskatu dituzu, gainera letrak norke egin dizkizun, galdetu behar dizut. Letragile ezberdinak, kolaborazio ezberdinak, musikari ezberdinak entzengo ditugu diskuen bebai. Zeure zurdura bata, letrak hartzen zuz etorreri musiki jarri, zelan da sortze prozesu, Hombre, urte askotan ba gauza diferentik probatxuaz, bebai. Nitzako erosuena da, eta hemen diskunen joguena, ba, nik maketa bat ero zehozer prepara, eta gero gai batei buruz ero kafe bat ero hartu, baten bateaz, letristakin, eta nik olako izkuntza ingles, euskera, olako zehozer rarun, abesten dutena, hasiera baten doinu asmateko, ero txistu, aspaldi izan txistu, asko joten nabil, eta etxen duten ara, ba, berai pasapretzat,
eta ja gero ba metrika aldetik eta bizka joeten ga hori dena perfilaten eta holan funtzionaro hasierako melodixi igual izan da lehengoko pauzu oinarri xemorun lehengoko hori eta gero hori jazten juna. Gero zorratza zara, emondako letrekin, gero abestu egin behar dituzulako eta defendatu egin behar dituzulako. Gauza ezberdinei buruzko kantuak letrako ondo dauz. Bai, ni pospozik gelditzuna bai. Ondo dauz oso disko garaikidea dala gaiei buruz de... Bai. Esan genezake, nahi dut esan, bat ematek letra eginda, zuk kantatu eta zeuk sinatuta. Ja. Bueno, defendatu beharko zulako. Bai, bai. Bueno, onarte zuerti dukirot oso ondo konpondunaz eta... Konekta etxen dut, bebai, ez, askan baten ati joten batzazu baten batei, bueno, zautzezu beran idazteko eri, eta, bai, pos, bueno, disko guztizetan geldituna posik, baina, bueno, ba, ontsiela batik atatak gure, eta posposik geldituna. Bueno, entzun dugu, Ura eta Bakea, aierte goenagaren letrak, eta apurtxu bet kanpotik datorren baten bat, zeri buruzko dizkue gero apurtxu bet, bueno, urrengu be, aiertena bidaiari asko gustatu zaito, Lat Salvador Benz, gor, koruek eta barre egiten. Ez dakit, bideari buruzko beste kantu bat, be bai. Bai, tema diferentitaz, bai. Bai, bideak aurrera ginela, ez dakigu bez zer datorren, keu, gauze batzuk irebazten guez, baina beste batzu galduten, bueno, be bai. Ba, hortik, behatu, ba, hori hortik du bide, hori kanti esasune hortitu. Eta gero daz, bizkate, bikanta, jorobuena, Ura eta Bakea eta Inorezen Herria, hau nere harrinek idatzi bana. Ba, bueno, Xabier Aldekoa etxin asko irakurten dugu, eta beran liburutik bizkate inspiratako tematiz, ez, gaixatiz. Ura eta Bakea, ba, famili, somaliko famili bat, ba, Mogadixotik eskapando gerratik, eta aiaten diz kampamento batea, errefuxan, eta, bueno, dobla etxen dago kanpamentu egoera nahiko eskazin da, baina eurantzako ja Ure eta Bakeoti ja asko da. Orduan, aber, liburu guztik txokaten dago, baina gauza batzuk ikustezu hor, zelan familia oso bate olako gauza bi basikoaz ja erabakitzen dagoen bertan bizitzi, ez? Dago hemen aldiz kontra, ez, ba, handina ikerixi, ero gauza asko, ero hortik egotan denun. Bidaiari, esan dugune, apurtxu bet, ez dakit, hau gan, ilusinuek galtzen edo, ez dakit, sartzi ebe apurtxu bet bada, bai, sartzi bai, apurtxu bet bada, hori be bai. Bai, bai, hori aiertei izan etzan, karo, askotan, bueno, ondarrunde eronun, ez, jente nausixaz dauten gazenin, ba, kirolde gire asko juten ga. Are gaztetan, jente nausixegaz. Ez. Da, eoten gazenin, niri hoxe pasaren gazta ez, jente nausixaz eoten gazenin, geure nausixakin, nahean beste motxila bete esperientziak, arre. Ba, momento batzutan ikusten dut eurakin berrotan, baina gazte bat izango bazan morun, ez? Ze eurape, ba, geure morun, ba, nahean beste gauza bizi izan, dabe. Eta, bueno, ba, aiertei komentanetzen, eta, bueno, ba, bidaiari hortik, hortik juntzen. Inorezen Herria gero entzungo duguna, gaur bi kanta entzuteko sortie izango lako. Apurtxu bet, bueno, Afrika be bai, ez da? Beste leku batzutan zelan bizi dien gurekin alderatuta? Be bai, horre pasa zen, bueno, horre pisoxo bat egon zen, Sudan egoaldin egon zen, bueno, kampamento bat egon protezineiku, onu kasko azulakin, eta ba, 50 metroa ba, ehundaka emakume eta neska bortxatu behen, ez da, bueno, hil be bai, eta bueno, atzamar bat be esan mobiu, horrei buruz, eta bueno, Xabier Aldekoa eta ba, ero Mikel Aiestaran diz hortxeraz, ez? Kontatetzue bertako jentik de primera mano ero esaten dana, ezta? Eta ba hori ere beste tema bat ba asko. Jendearen historiak, ezta? Bai, azken baten. Izena eta bizena, herri, gauza. Bai, bai. Eta bueno, sortu zen ba, hoxe. Guan egon ginen be bai, beste kanta bat, hau behizango zen, bueno, ba, atzera begira purtsuet, ez da sentimentu hau eukiko zuien, nik askotan daukat. Zuk ikusi argazki zar bat edo zeu izan zarana. Bai. Edo zeu izan zaran umie, edo zeu izan zaran... Bai. Baina orain ez zara hori. Ah, karo. Naiz eta hori izan. Bai, bueno, ba, behatu. Sentimentu hori, baina hori zara, han egon ginen, zutan ibaintzetan egon ginen. Hori da, hori da, bai, hortitu. Eneko Garmendian hitzak diz. Eta bueno, pisoxo, bueno, bizkat da bideratute bai, edo... inspirata, ba, geuaz ez da zen genti, edo, baina egon gazenok, ez da? Bueno, ero beste erabatea gazenok, ez da? Ba, bueno, ba, Eneko Garmendiak iban olako letra sakon bat,
eta gero bideo bat egin gentzan, Josu Izagirre bideo bat eitzan horrei, ba, txikitzasko irudixakin eta holan lehenako ba, superrotxugaz eta atatakuk. Eta da, ba hori ez, guan egon ginen, ez da? Honez ga, baina guan txion ginen. Eta nago ginelako gara, segura. Hori da. Esan dugu, apurtxu bete bidie, zorion eta zoritxarrez. Nire asko gustatzen da, kanta bat entzun eta ja neu burue, bideo burue hasi, eta bai, bakotxanak egin kanta, kaskanien, bai, hortik du eta. Hor, bai. Kanta bat egin, da gero ja entzuliek geukartzen dugu geuri, ez da? Bai. Bide hori, eginda dagoena, eginda da, atzera begiratzeko moduen da, aurretik eta torren ezin dugu begiratu. Ez dakik guzti pasako dan, bai. Gero dinosu, baina zorionez, ez da? Ah, hombre, pasaten dan guzti, bueno, da aurrea beti. Aurrera, bide horretan, berdinduak, txili lausterika, hitzak? Batu, hori letri kuriosure bai. Hori letri ondala bi uda. Horre Lekatxoko ondartzan joneban, kontzertu bat joneban. Eta, bueno, amatxuzan kontzertu eta torriaztan txili dezaztan. Batu, ez egu joten zazela, sentiurot, osea, neuk sentiurotena idatzi egin jot. Guau! Bai. Baze derra. Eta neuk sentirotena idatzi inot eta hamen da gazu. Eta emoztan eta da, eta bueno, ba hoxek anti hor gainabe izaskun muruaga abesturau, neuaz, bai. Bueno, mamutzarra, gotzen badean diran hitzetan eta koruetan eta bai. Bai, mamutzarra, bueno, tema igual delikauena diskutik, igual ba, bueno, zeure txikitzasko superheroe bat, etxeko superheroi, ba, bueno, etxetik desagertzen da nien eta beste bide bat hartzen da benin, ba, epa, horrek lagaten da bene utzunik, bakotxai, etxeko bakotxai bizitzen, ba, epa, horrei aurre etxi, ba, azkan baten, ba, mamuk, gexenotak hau, geure gauzak, agertzen dizenak, eta, bueno, berak gotzonek ezaztan bebai, ostak guztako aztan koru korretxi, ilusin hori iztan, bai. Azkanien, bueno, indarrez usten gaituzten mamuek, eta oso hauskorra egiten gaituztenak, bai, bestaldetik zein darre maten dugu, bai, ez da? Ah, hombre, bai, bai. Zeure buru ezagutu eta... Bai, bai. Zapurtxu eta aurre egitea. Eta Musambani, zortzigarren kantie, azkanien diskue laburtxu dalako, orduan pasautxu eta entzuten da diskue. Bai, bai. Bueno, Musambani, bueno, nahiko komiku izan zane, hori, aierte goena da, iban, letra. Osea, egoer izan zen, ondartzan gehuazen, bainaten gehuazen bisok, aiertetan egu. Eta pasazan, baten bat pertsona da pasazan, estilo oso txarto igaxean, ez? Ugerretzen txarto. Eta, osta, hamen Musambani holgetan esan genuen. Eta, ez, komo, ez? Eta, zu, behatu ginen alkarri eta, zu, ba, merezira hoi igual, hazi ginen ikusten beran izto izi, ba, bueno, ba, 2000 urtin zelako asaini iban, berak ez, ezek izen igaxan, eta ginean izenin, ba, estadio baten, zindein, ba, bueno, ize itxo izan, ez, egun metro, ozera, iban krono eskazena. Bai, bueno, gero hor, hasieran txartu hartu behen hori dana, baina mandataxea konturatu zin, ez eguan ela pizina olimpikoik entrenateko gaztik, ginean. Bera honzan entrenaten hoteletako pizina borobiletan, eta hori dana. Eta, bueno, superazinioi punto bat eukan horrepe bai, ez? Botatzen... Beti izan behar da gainera baten bat atizabaltzen dagoena, ez da? Hori ba. Batzutan arrakazta gehiagorekin beste bat, baino. Esaten gabiltz, gero, hau, ez dakitxe ez egin den helburu asko sortzen zulako, eta seguraski hor doinu barrizek sortzen egon eta kantuak egin, disko bat plazaratu, helburue zein da gero zuzeneko txuetan feedback hori zuzenekuek eskaini oso formatu ezberdinetan ibiltzen zarelako, laguntxu bat egaz hemen, bakarrik, hemen berbetan egon gara ninkeu etorria osa ora, eta bakarrik nator, Mikel egaz nator, apurtxu bat moldatzen behar, ez da? Bai, eta lehen komentaten gendun behar. Bi gauza ezberdin, bat disko egin, da beste bat gira zuzenekuek bai, bai, ze igual helburu behar, bueno, atabir dalako, ez da, ez zelako formatu, ero lana politxera lako atati eta kompartiuti, ez? Orduan lehenengoko helburu ba ja atatara, osea engira. Eta onba batzen gaz, ba lehen komentatzen genuen bebai, ba neute Mikel, neu Mikel Jon, Pablo Novoaz bebai, Eimarreaz bebai. Orduan hor tal, osea, hor dakau sare txiki bat formato desberdinekin mantentzen da bena bera proiektu bizirik. Osea, ez dakiau berez ese formato eta zezelako gaba izango ran.
musikak zer orain arte, hone galdera ti ez, edan astiro hau pentsatu egin behar da, eta musikak orain arte emondako dana, kedu iruditzen zailako baten batek lagun asko badakon, Euskal Herriko panoraman zu bazarala, danan lagune izango zara, bueno, berez oso errezadalako zu maitatzi bai, baina zenbat lagunekin egin duzun lan, bai. Zenbatekin kolaboratuzun zeu, bai kolaboratzaile modu neuren diskoetan, bai. Ordainetan jasotzen zune, bebai, bidaiak esan duguna, bai. Bueno, ba, bizitza dana honegaz egotie, musikak ze mondago orain arte, bai. Ta musika zetako, ze leku zertarako, ja. Ze leku betetzen dago? Bueno, nik usten dut, a ber, nik usten dut, osea, norberan esperientzisik emotetza, norberan bizitzik emotetza musikiai eta musikik emotetzuk gero bebai, beste esperientzi batzuk, osea, azken baten nutriuten gabiz alkarreaz, ezta? Nik, ba, ez da, ba, emote matzat, ba, neure esperientzisi, neure bizitza personalan esperientzisi, eta neure sentimentuk, neure iztoixak, eta berak, ba, ez da, bueltan emote ez da, ba, jente desberdin ezautu, eta horrek esperientzisak eta, ba, baleko diferentitan, ba, zabaltzea, eta hor gabiz, alkarrei gauzak emoten. Eta esan dugu, orain dikindar hori musika sortzen jarraitzeko, musiko gibide moduen izateko, instrumentalak, esperimentazioko kontuetan parte hartzeko, bazabiltz, antzerkizetan eta musikak eta egiten, azkaren bai. Lagunen enkargueri bai etzesan, bai, bai. Ederra dalako eta urteten zulako bai. Musika egitea. Bai, azken baten hau placer bat da. Osea, esta, osea, ya hori desagertzen da momentun, ba, bueno, ba igasean gesean, metro gesean igasean. Baina, ba, bueno, ba, hone, hori zuedan bitxartin, ba, disfrutaen birde, bidi disfrutateko. Ba, hau placer bat da, era oso politxe da, elkarrezketi amaitzeko gai. Bitu gaztetako iruditek, zeu eta Mikel eta... A ber, gauze bat, bitu, zauzi, agertuko zara. A ber, gauze bat esangot, aldotena ez esan, be bai. Ze guapo zauzi sartzara bai bat eta bai, bestia. Horre, iruditzak ikusten, esan dako, hemen etxaiak entzazoietik Mikel eta Keu batera, ke urte asko die, be bai, eh? Bai, urte bueno, gaina, gero, genti, bueno, askorek ez dakize, baina... Anda, Mikelek eta nik, ba, ez da, soz, bost urte geukanetik, ero, ez da, izemat urte dantzan aziliken pertsona, ba, alkarrea zen, nik 8 urte ero inditzu zen, berak esau aiban, eta euskal dantza talde baten, txampan egon ginen. Eta, bueno, ba, hanbe, herri-zerri ebilin ginen, osea, txiki txastitat horre. Keuagirretxea.com, keuren web horriz, oso txukun dagoena, eta bertan sartu, disko entzuteko aukeri bebai, aurreko diskografietara urbiltzeko aukeri bebai. Erosi zedie, entzun hau, edo urbildu, kontzertu txuren batera, eta musika honaz, eta kategorizko musikari ez gozatu, asko betetzen gaitu belako. Eskerrik asko, keu, zederra etorri izana. Bai, jode, orduzka. Ondo, hemen, maizu eta senyori atxaldeko lauretan programiegaz, ez talako bape kompatibli, baina lortu du. Bai, bai, enjo. Bai, karnabalatako hasti eta unburunako korrata negotie. Claro, hori... Posible izan da. Bai, aprobetxa mire. Eskerrik asko kegu. Esan dako, bigarren kantu etzimo dugu. Ura eta bakea, diskoak dakarren bigarrena. Inorezen herria, esan dugu, apurtxu bet, nere harrienek letrak jarrita, beste herrialde batzuetan gertatutako kontakizun horiek ainurrutik ikusten ditugunak, baina, bueno, ba, pentsarazteko arrazoia eman aldutenak. Mikel Arakistain, Keu Agirretxea. Balen metala edo burrezko azala, olio beltzala tristura hiluna, isilik egotea, diruaren zarata, isilik egotea, baliotzua da. Kalasniko fa edo eguzki horia, kasko azula ala koloren miria. Zer da baliotzua zure ego handea, zer da baliotzua zaida zuzu da. Ederrak dira nire hankak, ondarretan, sandalietan.
gozio hotza edo bihotz beroa, artile biguna ala kontan gogorra. Zer da baliotzua zure ego aldea, zer da baliotzua zaidazu zuda. Eguzkiak begira, ez nauzu ikusten, ez naiz ezer ni naiz inorez. Eguzkiak begira, sala olio beltza tristura iuna que alas ni confa colore nidia casco azula colore nidia. Ahora, ¿qué hubiera visitado que Uta Mikel? Es que ricasco, bicote.